eta egia da, lortu izan dela, baldintzak kentzea guztiok bertan kokatu alizateko naturaltasunez eta orube zero batean, ez? Batzuk jarraitzen dute, baldintza batzuk jartzen, hala jarraitzen du, baina bueno, pentsatzen dut atea zabalik dagoela eta bueno, gure partetik ere ze gaiak inkorporatu nahi ditugun ere maiganean jarriko dugu bakea eta elkarbizitza gure ikuspuntutik korolario bat badauka eta da inolako bortizkeriarik, inolako imposiziorik eta hori izango da zuzen ere guk eramango duguna bai gatazka honen oinarriak, bai gatazka honen ondorioak bertan tratatu nahi ditugu, baina ez bertan bakarrik, baizik eta pentsatzen dugu parlamentuaz gain beste Nafar parlamentuan baita ere beste foru batzuetan, baita ere aieteren garapenean, baita ere gizartean guzti hau derivada bat eukidea